ekintzailearen aventura garaje batean hasi ohi dela kontatu izan digute. Garajeak kotxeak gordetzeko dira ordea. Ekintzailearen aventura! Ekintzaileak 11 traba gainditu behar izaten ditu. Arauak, papenak, arauak. Eta baita beste hainbeste monstruoren aurka borrokatu ere. Fakturak, kuotak, beza. Obrak, mantenua, alokainua. Zure proiektua martxan jartzean gastu oro da hil ala bizikoa. Ez tarraza joku honetatik onik ateratzea. Abantaiak non dauden jakin ezean. Baina lasai, guztion astigarraga iritsira eta. Tatxan! Negozioa martxan jartzeko zein urratxe ematen jakin. Arauan, benak, arauan. Eta oztopoa gainditzen lagunduko dizu. Fakturak, kuotak, beza. Beharrezko baimenak lortzen eta tramitatzen lagunduko dizut. Obrak, mantenua, alokainua. Eta alokairu ordaintzeko diru laguntza honekin, monstruo itzelena ere txiki-txiki bihurtuko duzu. Ekin zure abenturari astigarragan.